Hasieran, nik erakutsiko dizkizue definian kompetentzia lantzeko burutu ditugu jarduerak eta erabilitako tresnak. Eta ondoren, pasaren ikasturtean egindako proiektuarekin jarraituko dugu. Kompetentzien adibideak zuei erakusteko, proiektu ezberdinetan erabiliko ditugu ariketak eta aktibitateak ikusteko aukera izango duzue. Hora, konturatuko zarete zeralde dagoen, metodo tradizional batekin lan egiten dugunean edo ekuininekin egiten dugunean gara. Hasiko gara matematikarako kompetentziarekin. Horretarako hor daukazue bi irudi, ezkerrean matematikazko liburu batean agertzen den ariketa mota bat. Bestean, guk ekuininean proposatutakoa. Lehenengo adibidean, umeei eskatzen zaie, angeluan urtzea, besterik ez. Guk, gure aldetik, zera esan genien ikasleei. Proiektuan partaide den herrialde baten bandera bat aukeratu, aztertu, gero kontaiguzue zenbat triangulo ikusten dituzue, zein motatako bat diren eta amaitzeko angelua neurtu. Ikusten duzuenez, bat eta besteraren aldea, aldean dia dago. Behintzet, gu proposatu dago ekintzan koloreak agertzen direlako. Nahikoa da. Aurrera joango gara, eta aurreko izango da gizarterako eta herritartasunerako kompetentziarako. Kasu honetan ondo dotorkigu urrengo adibidea. Horretarako umeak hartu benituen Bilboko hiri guriria, kasu edo urte horretan zena, eta haien gustokoa ziren lekuei argazkiak ateratzen joan ziren umeek. Gero, online dagoen plataforma edo tresna batera igo zituzten argazkiak beste Europako ikasleek ikusteko eta hiriko historia ezagutzeko. Tresna honetan dagoen gauzarik onena da ez da bakarrik hor argazkiak igotzea, baizik eta umeak azaltzen dituzte zer da ikusten dana. Eta gero, Europako beste ikasleek iruzkinak ipini ditzaketela, bai. Behin ikutu, bueno, klaro, kasu honetan ezin dugu ikusi, baina normalean da PowerPoint bat modukoa, no? Agertzen dira honenak azaltzen, zer dagoen, eta gero beste ikaskideak hori ikusi eta komentarioak egiten dute. Hola, umeen artean, interazioa aberatzen hortzen du. Pena garri da ez ikustea, baina bueno. Urrengoa, giza eta arteko ikuturako gaitasuna da, eta hau nire gustokoa da. Ekinen hau egiteko, musikako handerinoari eskatu genuen laguntza eta berak pospozik esaltzigun baietz eta hortik aurrera etuiner bat bihurtu da eta beste proiektu batzuetan parte hartzen ari da. Hasieran, Bulgariako ikastetxe batera gure herriko kanta bat edo kanta baten hausena partitura bidali genuen bulgaroek ikasteko eta besteko. Penagarria da ez ikustea baina benetan, kredne. Abestia da, ikusi mendizalea. Eta bulgaroek abestu zuten, primera. Gure aldetik, txekiatik jaso genuen beste abesti bat, eta gure umeek hasi ziren abesti horrekin lan egiten eta abeste. Izenik ez dakit, abestiarena. Han agertzen zan, bueno, berriro, kredne, hauskatzeko oso zaila zan. Hala eta guztiz ere, umeek primeran egin zuten. Jarraituko dugu, zientzia, teknologia eta osasun kulturarako kompetentziarekin. Gaitasun hau lantzeko, tutoreek parte hartu zuten bai, eta ikaslei eskatu zizkieten esperimentu batzuk egiteko. Esperimentu horien artean, pasegoen bat, ura kutsaduranekin loturiz zegoena. Europako ikastetxe guztietan esperimentu bera egin behar zuten eta amaieran bideokonferentzia baten bidez alderatu behar zituzten emaitzak eta ondorioak. Kasu honetan esperimentua zen umeak hartu zituzten lau ontzi urez beteta eta bakoitzean tipula bat sartu. Lehenengo potean ura besterik ez zegoen, bigarrenean ura eta lizida, urrengoa ura eta detergentea eta azkenengoa ura eta tempera. Bos egun pasara eta gero, zan denien ikasleei begiratzeko, zela zegoen tipula.
eta Skypeen bidez beste Europako ikaskideekin alderatu eta konparatu. Penagarria da bai, hau bideo ez ikusteaz, eta hor agertzen da, zeigarren mailako tutoria, ingelesa ezekiena, eta bera komentatu zira, a ber, ni jarriko naz, Arbelaren aurrean. Zuk idatzi ingeles ez, esan behar dudana, eta nola uskatzen den mesedez. Eta, han ikusten da, tutoria, hello, maene, primeran geratu zen, eta gainera aleginak handia egin zituen. Claro, du dakigulako hori, baina beste hori ikusten baldin baduzu bideo ez da nabaritzen benetan. Eta, bueno, hauek izan dira kompetentzia latzeko erabili ditugun adibide batzuk. Zer esanik ez, proiektuetan hizkuntzarako kompetentzia beti lantzen dugula, zeta ume hizkuntza edo ama hizkuntza erabiltzen dugulako eta gure kasuan ingelesa ere bai. Eta ez aitaztuko zabi, badakigu hori teknologia bebai erabiltzen dugula. Hori da espertua, eta entzaioak egin garenean egiten, esan dit, astu zaizula teknologiari buruz, edo digitala kompetentziari buruz hitz egitea. Bueno, orain, burutu dugun azken proiektuaren garapanerekin jarraituko du. Proiektu honek Eurorecycling du izena, pasaren ikastutean egin nuen eta aurten Espainia mailan saritua izan da. Proiektu honek ikastute oso bat iraundu du, irailetik ekainera, eta Italia, Polonia eta Greziako ikastetxeak izin dira partaideak. Proiektu honen bidez zera lortu nahi genuen. Ingurun osaintzeko zergatiez umeak kontzientziatu. Eta horretarako irakasleok adostuan bertan hasi ginen planifikazioarekin. Eta adostatu genuen aurrera eramango genituen atasak progresiboki egingo genuela. Hauze da, umeen gan gertuago dagoenetik hasi eta hortik joan zabaltzen. Hori zela eta lehenengo proposamena izan zen eskolan bertan urari kontsumoari buruzko inkesta bat prestatu eta etxera eraman, gurasoen laguntzeekin betetzeko. Inkesta horretan agertzen ziren, posalako bandera, aginak garbitzen dituzunea, zelan dago txorrota, itxita, zabaldi, dutxa edo baino hartzen duzu, ikusgailua erabiltzen duzunea, arropaz betetan dagoela ez. Bueno, inkesta bete zuten, ez daki bete zuten nahi genuen moduan, edo errealitatea zen ez, baina eta guztiz ere inkesta ekarri zituz, inkesta beterik ekarri zituzten eskolara, eta Europako beste ikaskideekin alderatu zuten, ondorioak atera, eta zein pasuk emango zituztela umeek hortik aurrera gura aurreztatzen. Etxetik eskolara joan ginen, eta han hiru motatako aktibitateak eraman genituen aurrera. Alde batetik umeak hasi ziren eskola arakatzen. Aber, gela bakutxean zenba zakarrontzi dauden, zertarako erabiltzen diren, patioan bai baldin badaude, eskola osoan agertlekuren baldin badago pilak birziklatzeko, ala ez, eta gero, berriro, Europako beste ikaskideekin alderatu. Hemen esan behar dut, ez dakit, behintzet, gure eskola maila, ez dakit Euskadi maila izango den, bebai, oso ondo egiten dugu, birziklatzaren ahak, primera. Besteekin konparatuta batez, con los italianos, que son peores. Bigarren aktibitatea da, zera izan zen, zukaldariari elkarrizketa bat egin genio, jakiteko, aber zukaldean, zer ozer egiten den birziklatzeko. Kasu honetan daukagu gure Luzia, hori zukaldaria. Atxo berarekin egon nintzen itxegiten eta komentatu nion hori bere bideoa gertuko zala, itzaldi batean. Ezin ez bada, baina alako guztiz ere bila esango dio, baietz. Ez ez ezaten malin badio, la comida, mas mat, hau salir. Eta amaitzeko eskolara etorri zitzaigu ume baten aita. Beira berziklatzeari buruzko itzaldi bat motera, alako lantegi batean lan egiten zuelako. Azkenengo bi aktibitate hauekin, zukaldariarena eta aitarena, zera lortu genuen. Gurasoak eta laboralak ez diren pertsonak gurekin
parte hartzea. Gogora dezagun, eskola komunitate handi bat dala. Ez bakarri lo que ocurre entre las cuatro paredes. Etxean hasi, eskola daku, eta hortik, irira. Ekimen hau aurrera eramateko jakin nahi genuen, Europa mailan hirietan biziklatzeko erabiltzen diren ontziak gurantzekoak diren ala ez. Eta horretarako, kaletan dauden biziklatzeko ontziak argazkiak atera eta erreportai bat egiteari ekin genio. Zelango sorpresa omenena, konturatu zirenean, beste herrietan erabiltzen diren zakarrontziak beste koloretakoak direla. Adibidez, Grezian, papera biziklatzeko erabiltzen diren ontzia horia da. Eta paperarena grisa edo alako zehozek, zala. Osa, ez da okazak ikusiti guk dauzkagunekin. Ara gau jundien, eta iritik ingurua azertzera joan ginen. Horretarako, iritik ertu zegoen ibai batera joan ginen urkalitatea aztertzera. Hau oso aktivitate hona da, zer eta gure eskolan aurrera eramaten dugu bebai agenda hogeita batekoa, eta honekin lortu genuen biak lotzea. Zer esan, uraren kalitatea bat erzona esala. Hala eta guztiz ere, gure emaitza, resultatuak bidali genien Europako beste ikastetxeei, baina hori da, pentsatzeko, ondo datorkigu. Eta amaieran, proiektu osoan ikasitakoa martxan ipintzeko, lau ikastetxeetako umeek elkarri bidali zizkioten biziklatzeko materialez egindako opariak. Han ikus dezakezue, belakitako bat, dala gaintzuteko alakoa, erabiltzen duguna. Hor behan badago joiero bat, ematen du, joiero bat da, ez dakit. Gure eskolako neska bat iazko guztatu zitzaien eta araman zuen etxera. Eta opari batxut. Eta amaitzeko ikasleek ikasitakoa eta ingurumena zaintzeko proposamenak herriko alkateari helerazi zizkiaten. Udalak aurrera eraman ditzan. Hor daukazue, umeak, proiektuan parte hartu zutena alkatearekin. Ospetsua gara, eh? Bueno, hau ze da, komunitate osoa, bai ikasle, bai irakasle, eta bai gurasoak hain arroz esentitzen garen proiektuaz. Nagoatzen da, zuzen nahi da, bai, eh? Bai, eh? Inbeteko kalender, eh? Todo esto y por mucho más que no hemos podido explicar porque, por la falta de tiempo, Ituni se ha convertido en el eje de nuestra enseñanza. Inicialmente desde las necesidades que veíamos del área de inglés, pero actualmente no se limita al área de inglés, sino que se ha extendido a otras materias y a otras lenguas, a todas las lenguas. De hecho, ya hay proyectos en euskera de colegios de Gual y Coniparralde, que han conseguido ya sus sellos de calidad, un trabajo sobre, había sido sobre el Camino de Santiago, o sea que no es una cosa de los de inglés, ni muchísimo menos. Es un desafío, sí, es una nueva forma de trabajar, pero debido a su versatilidad, a la libertad que nos ofrece, se puede desarrollar todas las competencias, todos los objetivos, todos los idiomas, desde los 4 años hasta los 18. Por eso os invitamos a que lo probéis. Y una vez que lo hagáis, os pasará como a nosotros, que no hay manera de dejarlo. Y ahora os paso a...